Arratsaldeon guztioi, eta ongi etorriak izan zaitezte 2022ko maiatzaren 26an udalbatzar hontara. Muy buenas tardes a todos y a todas y bienvenidos seáis al pleno del 26 de mayo del 2022. Lehenik aipatzea Oskar Mendo zinegotzia oraindik baja dagoela, orduan bere bozka Jose Luis Verdascorengan ordezkatzen dula. Decíamos que todavía el concejal Oskar Mendo sigue de baja por enfermedad y que en consecuencia pues delega su voto en el concejal José Luis Verdasco. Hau kontuan izanda, hasiera emango genioke gaurko udalbatzarrari. Mila esker. Arratsaldeon, lehenengo puntua 2022ko apirilean 28 eta 2022ko maiatzaren 6ko datetan egindako bileren akten zirriborroak irakurri eta onartzea bidezko bada. Primero, lectura y aprobación, si procede, de los borradores de las actas de las reuniones celebradas el 28 de abril de 2022 y 6 de mayo de 2022. Hemen aipatu bidali dizkizuegula akta zuzenduta idazketa akats batzu zeudelako goizean zehar edo guardian. Eta horiek izango liratekela, hemen aztertuko lirateken aktak. Comentar que se han remitido hacia el mediodía las actas de ambas sesiones corregidas porque había unos errores de redacción, que serían esas las actas que se traen hoy a pleno. Aldaketarik ez baleude, onartutzat emango genituzke bi akta horiek. Eskerrik asko. Markatu. Bigarren puntua, Andoaingo hiri antolamendurako plan orokorraren HE 51 antzizuguneari dagokion plan partzialaren testu bategina behin betiko izaera onartzea. Segundo, aprobación definitiva del texto refundido del plan parcial del ámbito AIU 51 Antzizu del texto refundido del Plan General de Ordenación Urbana de Andoain. Arratsaldeon, muy buenas tardes. El pasado mes de septiembre del 2019, mediante resolución, se aprobó inicialmente el plan parcial. Fue sometido a información pública durante un periodo de 45 días para que todos los interesados formularan las alegaciones que consideraban pertinentes. Simultáneamente se formuló consulta a las administraciones sectoriales afectadas para que emitieran también los pertinentes informes. Durante ese periodo de exposición pública se recibieron dos alegaciones por parte de la empresa Urquiondo Ecolur y por parte de don Miguel Ángel Ariztimuño. En octubre del año 2020 se resolvieron las alegaciones recibidas y se informó a la promotora que, previo a la aprobación definitiva, debería presentar el documento final del plan parcial que recoja las condiciones indicadas en la aprobación inicial, así como las modificaciones y ajustes derivados de las alegaciones formuladas y de los informes sectoriales. En noviembre del 2021 se presentó en el Ayuntamiento el plan parcial para aprobación definitiva junto con el estudio ambiental estratégico. En diciembre de ese mismo año, mediante resolución, se aprobó inicialmente el plan parcial con la condición de que, previo a su aprobación definitiva, se presentara el preceptivo texto refundido y que integrara los ajustes derivados de la declaración ambiental estratégica y de los informes sectoriales recibidos. Paralelo a ello, se remitió dicha resolución junto con el plan parcial y el documento resumen requerido de evaluación ambiental al Departamento de Desarrollo Económico y Sostenibilidad y Medio Ambiente del Gobierno vasco para que emitiera la declaración ambiental estratégica. Ya en este año, en el mes de febrero, se recibió dicha declaración ambiental estratégica y en marzo de este mismo año se recibió el texto refundido definitivo remitido por la promotora. Teniendo en cuenta también los informes favorables tanto del arquitecto municipal como de la técnico de Administración General del Departamento de Urbanismo y Servicios, sometemos a aprobación por parte del Pleno de la aprobación definitiva del plan parcial de Antzizu. Interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia bozkatzera, aldekoak. Aho batez onartzen da, se aprueba por unanimidad. Hirugarren puntua, Andoaingo udalaren iruzurraren aurkako neurrien plana onartzeko erabaki proposamena. Tercero, propuesta de acuerdo de aprobación del plan de medidas antifraude del Ayuntamiento de Andoain. En el pasado pleno del mes de abril aprobamos por unanimidad una declaración institucional en la cual uno de los compromisos que adquiría el Ayuntamiento era la elaboración de un plan de medidas antifraude, el cual traemos hoy a aprobación por parte del Pleno. Este documento es necesario para poder gestionar y ejecutar los fondos europeos.
el objetivo del plan es, por un lado, reflejar la tolerancia cero por parte del ayuntamiento al fraude, la corrupción y los conflictos de interés en todas sus diferentes definiciones o variantes. Y, por otro lado, el plan recoge los procedimientos que el ayuntamiento debe poner en marcha para su prevención, detección y gestión, con el objetivo de alcanzar un modelo de organización que integra los principios de responsabilidad, transparencia, optimización de recursos y control. Bai, arratsaldeon. Gai honen inguruan, azalpenean esan den bezala, aurreko plenoan onartu genuen adierazpen instituzional bat, eta hortik eratorrita, bigarren urrats hau etortzen da. Ez guke batzordean esan genuen bezala planarekin ados gaude, eta uste dugu ustelkeriar eta iruzurraren kontra hartu daitezkeen neurri guztiak positiboa direla. Bere jaiotzarekin edo nondik datorren, horre pixka bat kezka sortzen digu, ez? Berdasko jaunak esan duen bezala, Next Generationeko funtsak jaso ahal izateko ezinbesteko exigentzia da horrelako plan bat edukitzea, ez? Eta gure ustez hori da abia puntu kaskarra, norbait ere plan guzti hau eta bere kudaketa eta oso esparru teknikotikan helandu da, eta esango nuke inkluso exigentzia teknikotik ez, eta guk uste dugu dela nerbio politiko handiko plan bat. Oso beharrezkoa gainera. Oso beharrezkoa da, iruzurra eta ustelkeria dagoen lurralde batetan bizi garelako, ez? Eta hain zuzen ere, erakunde publikoak herritarren aldetikan, noraiteko mesfidantza piztu dutenak azken urteetan, ustelkeri kasu oso larriak bizi izan ditugulako, ez? Mediatikoki, egia da, betire beste esparru batzutara joatea gustatzen zaigula eta bertako detai guztiak ezagutzen ditugula, baina hemen bertan etxean ustelkeri kasu oso larriak izan ditugu, ez? Ezin dugu ahaztu duela gutxi De Miguel auzia epaitu zela, EAen inoiz epaitu den ustelkeri kasu handiena izan dela, jarduera mafiosoak eta akreditatuak gelitu direla, Gipuzkoako gasuneko kasua daukagu, Txomin Renteria ajoten aldetik Bakioko alkate ere kondenatua, abar egiaztatutako kasu asko egon diren lurralde baten bizi gara. Instrukzio fasean dauden beste batzuk, orain Alonsotegiko alkatearena, Bidegiko auzia, hor badaude kasu asko. Horrez esan nahi du, ustelkeriaren kontra neurriak hartu behar direla, planak egin behar ditugula, erakunde guztietan, uste dute Bilduk askotan planteatu izan dula, iruzurraren kontrako bulego bat irekitzea Gasteizen, inoiz ez du babesik lortu beste alderdien aldetikan, eta eraman behar da administrazio publikoa dagoen erakunde guztietara, ez? Eta guri ezatzen gaituna da, hau egin dugula, pixka tramitazio administratibo eta derrigorrezko bat bezala, baina gure ustez badago justifikatu hau praktikara eramateko errealitate sozial eta politiko batean bizi garelako, ez? Hala ere, noski, aldekoa emango diogu eta esan bezala, ekimen horrelako helburua duten ekimen guztiekin bat egingo dugu. Bueno, evidentemente, este documento compromete al ayuntamiento tanto a trabajadores como a cargos políticos. Y entonces es un documento que ahora mismo lo tenemos, efectivamente ha venido derivado de la exigencia de poder optar a estos fondos, pero evidentemente es un documento que va a quedar, o espero quede aprobado en el ayuntamiento y puede servir para regular toda la operativa o toda la organización municipal a partir de ahora mismo. Y bueno, quiero aprovechar también para agradecer al secretario municipal que ha redactado la documentación en un corto periodo de tiempo. Eskerrik asko. Beste interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia bozkatzera. Aldekoak? Aho batez onartzen da, se aprueba por unanimidad. Laugarren puntua, gizartearentzat lan egiteko zigorrak benetan betetzea zioarekin Eusko Jaurlaritza Berdintasun Justizia eta Gizarte Politiketako Sailarekin lankidetza hitzarmena onartzeko proposamena.
Cuarto, propuesta de aprobación del convenio de colaboración con el Gobierno Vasco, Departamento de Igualdad, Justicia y Políticas Sociales para el efectivo cumplimiento de las penas de trabajo en beneficio de la comunidad. Bai, kasu hontan gizarte zerbitzuetako batzordetik pasa zen gaia, dakizionez Eudelek 2022ko otsailaren 9an egindako komunikazio batean Eusko Jaurlaritzako Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailarekin sinatutako esparru akordioaren udalari informazioa ematen zitzaion gizartearentzat lan egiteko zigorrak betetzeko. Decíamos que es una propuesta que viene del Departamento de Servicios Sociales, por cuanto Eudel, el 9 de febrero del 2022, informaba al Ayuntamiento del acuerdo marco suscrito con el Departamento de Igualdad, Justicia y Políticas Sociales del Gobierno vasco para el cumplimiento de penas de trabajo en beneficio de la comunidad. Gizarte zerbitzuetako batzordetik pasa zen, eta han aho batez onartu zen, pasó por la Comisión de Servicios Sociales y allí fue aprobado por unanimidad. Eta, izango lituzken ezaugarriak, las particularidades que tendría, izango liratezke, 4 urteko iraupena, hau da 2022ko ekainaren 1-tik, 2026ko maiatzaren 31 arte, tendría una vigencia de 4 años, del 1 de junio del 2022 al 31 de mayo del 2026. Eta batez ere, bi ezaugarri goraipatzekoak. Batetik, Andoaingo herritarrak izan beharko lukete, egingo dituzte penen hauek, estaría dirigido a ciudadanas y ciudadanos de Andoain, que conmutarían las penas haciendo trabajos por la comunidad, eta genero indarkeriako delituak ez dira izan behar, que no tendrían que ser conmutaciones por delitos de violencia de género. Hau esanda, ez dakit interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia bozkatzera, aldekoak. Aho batez onartzen da, se aprueba por unanimidad. Bosgarren puntua, 2021ko likidazioaren berri ematea. Quinto, dar cuenta de la liquidación de 2021. Bai, hemen batetik diruzaintza gerakina, el remanente de tesorería, 12.759.888 eurokoa izango litzateke. El remanente de tesorería sería de 12.759.888 euros. Gastu orokorretarako diruzaintzeko gerakina, el remanente para gastos generales 9.759.185 eurokoa izango litzateke, 9.739.185, eta 2021ko aurrekontu emaitza 2.650.780 eurokoa. El resultado del ejercicio de presupuestos del 2021 sería de 2.650.780. Eta gero, nola baita ere kontu emango ditugu expediente bat eta bigarrena, beste datuak han esplikatuko ditugu. Seigarren puntua, 2022 bat eta 2022 zenbaki expedientean berri ematea. Sexto, dar cuenta de los expedientes 1-2022 y 2-2022. Bai, lehenengo 2022ko lehenengo expedientea da 3.071.202 eurokoa. El primer expediente del 2022 es por importe de 3.071.202 euros. Eta batez ere da 2021tik 2021ko aurrekontuan kredituak txertatzeko proposamena. Sería la propuesta para incluir en el presupuesto del 2022 los créditos incorporados del 2021. Eta bigarren expedientea, el segundo expediente, berimportea izango litzateke 272.000 euro, 340 eurokoa. El expediente 2 del 2022 sería por un importe de 272.340 euros. Eta kasu hontan, adinekoentzako zerbitzuak abian jartzeko kreditua aldatzeko expedientea onartzea izango litzateke, batez ere Josefina Rubio Tio Andrearen herentziaren kontura. Sería la aprobación del expediente modificativo de crédito para la puesta en marcha de servicios dirigidos a personas mayores con cargo a la herencia de doña Josefina Rubio Tio. Eta, denok gogoratuko zeate, lau udaletxei
utzi zituela diru kopuru bat, adinezako jendientzako bideratzeko zerbitzu batzuk, eta hain zuzen ere horiek izango liratezke. Como recordarán todos ustedes, es una herencia que se recibió por parte de doña Josefina Rubio-Tío a 4 ayuntamientos para que fueran destinados estos recursos a servicios dirigidos a personas mayores, sobre todo en situaciones de soledad. Eta, gizarte zerbitzuetako batzordean esplikatu zen bezala, hortarako bideratuko dira. Y como se explicó en la Comisión de Servicios Sociales, pues ya se han definido los servicios que se van a llevar a cabo, los programas, y bueno, son todos ustedes conocedores de ellos. Zazpigarren puntua, 2022, zenbakiko kreditu aldaketa espedientea onartzea. Séptimo, aprobación del expediente de modificación de créditos 322-2022. Kasu honetan bi zatitan desberdintzen da, lehenik eta behin kreditu gehigarriak, izango liratezke 2.585.786 eurokoa. Este expediente modificativo, el número 3, se divide en 2 partes. La primera serían los créditos adicionales, con un importe de 2.585.786 euros. Diru kopuru honetatik, inbertsio errealera pasako liratezke 1.762.529 euro. A inversiones reales de este importe irían destinados 1.762.529, eta batzorde bakoitzetik pasaria kopuruak eta esplikazioak zertan oinarrituko dira, eta denok jakinaren gainean zaudete. Eta gero, esto se ha ido pasando por las diferentes comisiones y se han ido explicando a qué se van a destinar los distintos modificativos y las inversiones. Eta bigarren zatia, kreditu transferentzien proposamena izango litzateke, 264.688 eurokoa. En la segunda parte serían una propuesta de transferencias de créditos por importe de 264.698 euros. Kasu honetan, badakizue dala, partida batxutatik beste partidetara pasatzia, eta baita ere, banan juntzan esplikatzen, eta denok jakinaren gainean zaudet eta gaude. Decíamos que en esta segunda parte consiste en pasar de unas partidas a otras, hacer unas transferencias de crédito para ajustar mejor las partidas con el fin de las mismas, y también se ha ido dando cuenta de ello en las diferentes comisiones y también, por supuesto, en la comisión última del Departamento de Hacienda. Arratsaldeon, denoi. Maiderrek aipatu duen bezala, partida hauek batzorde ezberdinetatik pasa ziren, o pasa dira azken astetan, baina guk pixka bat partidekin ados gauden edo ez esatetik haratago, kreditu aldaketa hauen kudeak eta prozeduraz edo hitzen nahiko genuke. Esan bezala, kreditu hauek batzordetara jundia, gerakina zein zen jakin gabe, hau da, gerakina zein zen jakin aurretik eramaten ziren kreditu transferentziak batzordetara. Eta guk, esate genuen zen, nola nahi dezue guk iritzi ematea kreditu transferentzien inguruan, gerakina zein den ez badakigu. Prozedura izan behar du, alderantzizkoa, hau da, guazen gerakina zein den jakitea, eta horren arabera egingo ditugu kreditu aldaketak, ez? Eta ez alderantziz, kreditu aldaketak hastegia proposatzen, gerakina zein den jakin aurretik. Badakigu aurrekontuei aldaketak egitea normala da, baina, eta legealdi guztietan gertatzen da, baina azken asteetan eta azkeneko ogasuneko batzordean ibili ginen bezala, horrela ezin ge ibili. Eta pixka bat hau adierazteko edo bi adibide edo jarriko nituzke, ez? Batetik, zerbitzuetan lehizotzeko ursarea berritzeko 750.000 euroko kreditu aldaketa
proposatzen da, eta kale garbitzailu elektrikorako 340.000 euro. Eta ez kasu batean eta ez bestean, ez daukagu aurrekonturik. Ez dakiguna da, zergatik jartzen dian kopuru horiek, ez baldin baukagu aurrekonturik. Eta ez dakigu ez ere, zein presa dagon aldaketa hori egiteko aurrekontua jakitean datu edo kopuru zehatza emateko aukera izango genukenean. Zeren lehizotzekoa, adibidez, 750.000 kostatu beharrean 600.000 kostatuko balitz, 150.000 euro izango ditugu ezingo genitunak ezertan erabili. Eta hori ekidite ongo ditzake aurrekontua dakigunean kopuru zehatz hori edo jartzea. Zertikan, adibide bezala jarri ditut, bi horiek, baino batetik sobratzen denakin eta bestearekin eta diru kopuru handietara iristegea. Eta diru kopuru handia esaten detenean, iaz aurrekontuetan onartu eta erabili gabe geratu zen diru kopurua zehazki izan zen 2.557.000 euro, 2.557.570,85 euro. Hau da, aurrekontuaren 10% baino gehiago. Eta horri kenduko bagenio edo, dakizuen bezala, gure aurrekontuaren zati handi bat langileen soldatetan juten da. Eta, hau da, erabilgarria izango ditzakeen kopurutik 20% izango ditzateke. Orduan, erabilgarria den aurrekontuaren 20% baino gehiago erabili gabe ustea, gure ustez, aurrekontuen kudeaketa txar bat egitea da. Hala eta guztiz ere, hemen honea kreditu aldaketarako ekartzen diren proiektu askorekin ados gaudenez, guk aldeko boto emango dugu. Sí, desde nuestro grupo también vamos a votar afirmativamente, pues un poco porque es verdad que pues, hay cosas, incluso pues hay cosas que han salido de los presupuestos participativos, hay otras partidas que las vemos bueno, pues muy convenientes y que se tienen que hacer, pero un poco en la línea que ha comentado Andoni, lo que nosotros venimos diciendo en todas las comisiones es que vemos una falta de previsión. O sea, hay cosas que es verdad que no se pueden prever y te surgen, y hay cosas que, o sea, tenían que estar contempladas dentro de los presupuestos. Bueno, entendemos que, como he dicho antes, que vamos a decir, por el bien de todo, vamos a estar de acuerdo, aunque sí que es verdad que en algunas nos hemos abstenido, en algunos gastos, y en otros hemos votado a favor, pero que, aunque es verdad que hay modificativos de créditos durante todo el ejercicio, en casi todos los ejercicios contables, que sí que echamos de menos un poco más de previsión, de que no vayamos, según va saliendo cosas, vamos haciendo. Porque puede pasar un poco lo que ha dicho Andoni, que si no tenemos una previsión, a ver, exacto es verdad que no puede ser, porque hay presupuestos que no puedes saber. Pues bueno, hoy hemos tenido una comisión y ha surgido, ¿no? Tú, si es un contrato que vas a sacar nuevo, tampoco puedes prever realmente cuál es el coste. O sea, esas cosas pueden suceder. Pero hay cosas que yo creo que sí que teníamos que ser un poco más objetivos, mirarlo mejor y bueno, y tener en cuenta que es dinero público, y para poder hacer una mejor gestión, porque no se puede estar todo el rato con imprevistos. O sea, eso en contabilidad es una muy mala gestión. Entonces, bueno, en general estamos de acuerdo con todo y por eso vamos a votar que sí. Atxaldeon, kenduko eta hoitziteko. Bueno, matizatzeagatik hemen esan diren gauza batzuk. Andonik esan du kudeaketa prozedurarekin ez zaudetela alde. Orden logiko bat ezarri behar dela, eta gerakina ezagutu arte ezin dela inolako aurreikuspenik egin. Eta, bueno, harritzen hau, zen 2022ko aurrekontu negoziaketan EH Bilduk esegitutako baldintzetako bat izan zen, nahizula urte guztiko kreditu modifikazioen eta gobernu talde zituen proiektu ezberdinen asmoak ezagutu. Eta faseka gainera, noiz ingo ziren zein proiektu, ze etapatan, ze epetan eta ze kopurukin. Eta nik uste gobernu talde honek urtarrilerako
Excel tabla bat aurkeztu ziola EH Bilduri, non zehazten ziren aurreikuspen guztiak. Segilekotan, lehenbiziko segilekoan eta bigarrengo segilekotan banatuta. Denbora lehentasunen arabera eta inporte batzuek jasota. Asko inporte zehatzak eta beste asko inporte estimatuak urtarrilataz zitziten eginalako. Beraz, ondo dago kudeak eta prozedura ez izatea eta hitzak hori jartzea, baina gero praktikan aurrekontua negoziatzen hasi garenean eskautako lehenbiziko gauza izan du da, aizue, zein da zuen urte hontako planifikazioa eta zein da zuen urte hontako kreditu modifikazioen aurreikuspena. Eta taulari eman genuen. Beraz, nik uste hori, ariketa hori egin genula. Por el contrario, Podemos no. Podemos ni preguntó cuál era la previsión. Claro, Teresa, dices imprevistos, tal. Hombre, imprevistos siempre hay. Ezoizko gauzak beti daude. Baina hemen aurkeztu dian gauza asko eta asko ez dira imprevistos. Daude urtarrilatikan aurreikusita. Eta EH Bilduk ezagutzen dituen bezala, Podemosek ez da galdetu ere ez zituen egin. Beraz, esan dezakegu nahi deguna, baina imprevistos ez dira izan horietako asko. Gero, lehizut eta berredora, bai, eitziten da, handonik 2,5 milioi ejekutatu gabe gelditu dira. Oso ondo dago, hoi hola da, baina kapitulo 2, kapitulo 4, alegia inbertsoak, gasto orokorra, diru laguntzak, denak nazten bari ditugu, oso ondo, lortu nahi dan datua, bukaerako datua baldin bada, 120 bakarrikan ez dala oso ondo. Baina inbertsiotara joaten bari magea, nik uste gastu almena askoz ere zerbait hobea dela, eta 127 gora gaudela, alegia gobernu honen inbertsio almoena ez da 120koa. Inbertsioak ez diralako 2,5 milioi. Hoi da nik uste udal osoari egiten dion zifrataz izea hitzeten. Beraz, editarra izan beharko zaio hor daudela diru laguntzak, diru laguntza askotan ateratzen dira lerro ezberdinak, eta solizitudena arabera gastatzen dira denak, edo ez, edo pertsonal gastuak, edo bestelako gauzu daude. Beraz, hori argitzea. Eta gero, portzentajetan, oso obioa izango naiz, baina nik 2 proiektu bari madauzkat, eta bat ejekutatzen bari madet, 150 bete dut. Eta nik bete bari mazkat, 10 proiektu, eta 5 bete bari maditut, 150 da. Zertara nijoa, itzein dezu inbertsio almenaz. Eta, karo, azte zera ikusten, 2019a EH Bilduren azkeneko udal aurrekontuak, 22,8 milioi eurotakoak, inbertsio aurreikuspen osoa, zan 979.000 eurokoa. Aurten gobernu talde honek ja ejekutatu du ia beste horren beste, alegia 700.000 eurotik gorako egikaritzen maila dago. Beraz, zein da inbertsio erreala? Aitortu behar da, efectivamente, egikaritza hortan atzeratu ingarala, atzeratu joan. Konpromeso asko daude hartuta, lizitazio prozesu ezberdina martxan daude, eta zugondo dakizun bezala, obrak eta inbertsioak egikarituala, rezepzionatzen dira inenak, obratzen joaten dira. Beraz, soilik, naiz horren gaizki biligean, 2019an EH Bilduk azkeneko aurrekontuetan aurreikusitako inbertsio eta zein naiz, inbertsio guztian bezain beste kasi ejekutatu dugu. Eta 2018ra joaten bari magera, 950.000 eta zaigera hitzeiten. Beraz, konparatiba hortan ikusi, portzentaitan, trampak egin ditzazkegu, baina berrira diot, 2 proiekturen 150 da proiektu bat. Eta 10 proiekturen 150 dira 5 proiektu. Eta nik esan nahi duena horrekin da, gobernu talde honek proiektu zerrenda mordo bat jarri dituela martxan. Eta horietako asko zoritxarrez ez dira garaiz eta forman iritsi, eta beste batzuk bai. Eta arrazoia daude, eta utzizkezu eta arrazoiek esplikatzen, pero beste hiritarrak pentsatzen daubek egon dira, urte bete, eskuk boltsikotan sartuta, eta ez da hola. Bat, lizitazio asko desertu gelditu zaizkigu. Eta hori zuek badakizue. Adibide bat, liburutegiarena. Joan gera, pleguak baldintzaz kargatzen, eta nahi zoruzatuko, baina gelditu da desertu, 2 aldiz gelditu da desertu lizitazio bat. Eta egin behar izan dugu, nolabait pleguen simplifikazio bat, arintzeko simplifikazio bat, erakargarri egiteko konkluso hori, eta EH Bilduren jarra izan du alderantzizkoa. Ez, guazten horrein ere sofistikatzera gehiago, exigentzi gehiago jartzera, baldintza gehiago jartzera, eta desierto gelditzen bari da, badirudi, total, podremos decir que EH Bildu, podrá decir que PNV y PSOE no han sido capaces ni de poner en marcha el proyecto de la biblioteca. Beste adibide bat, koronavirus atuko duzegu, baina gero da Ukrainiako gerra. Eta eraikuntzan eta obretan eragin zuzena izan du. Adibide bat, ludoteka.
Ludotekako lizitazio proiektua, berriro ere, bertan beran gelditu da, ez dialako egon ofertarik. Zergatik, bezar beste prezioak kasu askotan 50% igo dialako. Ez dakit dato zuzena da, baina uste 75.000 euroko errebizio bat egin da, proiektu berdinarekin, alegia, hormigoiak, metro kubito hormigoik, urrian balio zuena, orain balio zuena, totalmente diferentea da. Eta dio hormigoia, altzairua, kobrea, beste dozein obrako material. Eta hori, nik uste urbanismoko batzordetan eta zerbitutako batzordetan ikusi dezue, lizitazio prozesu askotan prezioak oso ajustatu zeudenean, gelditu dira desierto. Eta horrek exigitzen du, alegin bat, egin beharko dira berriro ere prezioiak errebisatu, berriro ere lizitatu eta listo. Eta hori herritarrei esplikatu bertzaie. Hori gertatu diala, holako gauza gertatu diala. Eta hirugarren variablea ez prezio bakarrik, suministro falta. Ja, enezun obra honditera, komun bat, komun publiko bat. Sorabilako komun publikoa, lizitatuta eta judikatuta dago, oin dela mordo bat. Egon dira, hilabete terdi, itxaroten materialak iritsiko. Suministro horik ez zegoelako. Beraz, udal gobernu horrek hartu ditzazke bere gain ardura batzuk. Baina daude beste koiunturazko baldintza batzuk erakunde guztiei eragiten dietenak. Eta suministro falta, prezioen igoera, edo desertu gelditutako lizitazioak dira 3 argumentu soilik. Ez dira izango atzerapen guztian erantzule. Baina bai dira nolabaite baldintzatu gaituzten nolabaiteko oztopoak. Eta gero esan duzun, bi adibide jarri dituzu, Barredorana eta Leizotzena. Leizotzeko proiektua egin dago, eta proiektu horrek dauka kuantifikazio ekonomiko bat. Baina udal gobernu hau, bizilagunekin hasi da dinamika batetan, non proiektu hori konpartitzen, aztertzen, eta tokian tokiko implantazioa ikusten, eta ikusi da adibidez, faltatzen zaiola 2 adar beharren 3. adar bat egitea, auditorio horri. Eta aurrikuspena da, proiektu hori egokitzen ari dira, ointxe bertan, 3. adar horri jartzeko. Beraz, qué malos sois que no habéis sido ni capaces de cuadrar en 650.000 y ahora 750.000. Pues porque se ha tenido que revisar el proyecto. Y ese proyecto se tendrá que revisar y actualmente se está revisando con un técnico, el técnico redactor, el equipo que luego lo vaya a ejecutar y desarrollar y licitar en las condiciones pactadas con los vecinos. Actualmente se está haciendo ese proyecto, pero el modificativo de crédito lo tengo que hacer ahora sin saber si van a ser 750.000 o 745.000. Y una barredora lo mismo. Yo el precio de licitación de barredora lo tengo que sacar a un concurso público. Yo no puedo decir quiero este modelo de barredora. Yo sé prezio merkatu dauden, eta prezio merkatu egin arabera eta barredora licitatzera. Eta hortik aurrera, modelo hau izango da beste hori, bataz besteko bat kalkulatzen da, teknikari pentsatzen dut, zifra hori jartzen dutenean, kalkulatu dago merkatuko prezioen arabera. Ez da, Mari Jose Izagirreri edo Maidera inizio korritu zaiela barredora batek balio dura 350.000 euro. Ez, dago lanketa tekniko bat. Eta azkenikan, pues bueno, nik uste borondate kontua da, ez? Prozedura, ez prozedura, askotan kritikatu zigu, hemen modifikatio kreditak egitea de forma improvisada eta zerbait txarra balitu ezela. Nik uste, saiatu behar deula guztiek, normaltasun batekin egiten, ez ogongortasun egora hauetan erakunde bat gara inean, flexibilidade pixkat izaten, zen eskualdeko gainerako udaletxetan halako dinamikak arruntak dira. Justu antxe Twitterren ikusi dut, Usurbilgo udalak, onartu dula aste honetan edo, 1.000.000 bateko modifikazio kreditu bat normaltasunez. Eta aurreratu ditu 3 fasetan izango dirala, bat orain, bestatu dira, bestatu dazkenean. Beraz, nik uste, goazen zintustasunez, proiektuek aurrera ateratzeko bultzatzera. Eta berriro diot, askotan guri gain jarri nahi baino dira arrazoi batzuk, zuek etzatelako gai izan proiektu aurrera ateratzeko, etzatelako gara izan proiektu diru hori gastatzeko, bale, oso ondo, baina nik uste ere herritarra izan batzezkiela, eukitugula pega ezberdinak. Izan daitezkela prezioarenak, suministro faltarenak, edo desiertu gelditzen zaizula. Osea, nik aurrekontutan reservatzen dut partida bat, diru partida bat, licitatzen dut, eta inorrez berima da orkesten, bi aukera ditut, berriro ere licitatzera ateatzea, eta pentsatza, bigarren licitazio hortan norbait aurkeztuko dela. Baina nik uste, esan nahi dudana da, argazki hori indizagula betaurreko baikorrekin, eta itxekalte izan beharren, izan gaitezen nola bate positibo, baikor, edo bintzat erekitzaile. Bueno, bukeratik hasteko, esan duzu, guazen proiektu hauek bultzatzera. Eta guk, proiektu hauek bultzatu ditugu, eta baiezko horregatik eman dugu. Bestela ez ezko esango genuen. Eta
gero, gauza asko aipatu dituzu, suministro falta, ez dakiz zer, 2018ko inbertsioa, 2019koa, horren sartuko baino, bai, adibideak aipatu ditugunez, adibide baten saiatuko naiz zentratzen. Zuek urtarrilean edo, abenduan egite ditugunean aurrekontuan negoziatzeko bilerak, hemen daukat, pasatzei guzue, Excel horri batean, zuen aurre ikuspena. Guk ez dugu hor aurre ikuspen hortan zehatz mehatz kopuru zehatz esaten. Noski, jarri ezue 630.000 izotzeako, eta gero bizi lagunekin egon eta aurre ikusten da beste kopuru bat izango da. Guk esaten deguna da, kreditu aldaketa orain eginda, ez dagoenean aurrekonturik eta datu zehatzik, jartzen badin badegu jakin gabe kopuru bat, gutxiago badin bada, gelditzen da diru hori ezin dugu da erabili. Hoiz esan dut. Orduan, ze gertatzen da? Odako partidetan, azkenian aurrekonturik gabe, badakit ez da Mari Joseren arabera zaten, badakit alako estimazioa egiten da, baina eskatzen duguna da, zehaztapen handiagoa dagoenien egitea kreditu aldaketa hauek. Eta ez dut esan urtarrilean etzen diguten ipasa. Bai, hemen daukate. Hoi, pasatzen diguten. Baina guazen kreditu aldaketa egiteakoan, guazen nolabait gehiago fintzea, zegan bestela, gelditzen zaigu diru pila bat, gero ezin duguna erabili. Hoi esan nahi nuen. Hala ere, esan dugun bezala, proiektuak bultzatzeko pres gaudenez, alde bozkatu da. Dena den, esplikatzeagatik, gaur modifikazio kreditua onartzen bari da, bihar udaletxe honek ezin ditu diru hori gastatu. Alegia, dauka esposizio publikoko epe bat, ez da hilabete badan, ozen badan, prozesu bat dauka. Alegia, diru hori departamentutara iristen den arte, pasatzen diraia, demora tarte eder bat, non udaran kokatzen geran. Beraz, proiektu horiek ja, martxan jartzeko, lizitatzeko, adjudikatzeko eta prozesu hori martxan jartzeko, epeak diranak. Eta nik uste, esaten du, jarriko ditugu martxan, bai, pero berriro diot, gero ez da behan dugu jarri, hobeto, eta ez beri maiatatzen, hobeto, arrazoiak izango dituelako berriro ere gurra mateko. Eta nik uste, kasu honetan, intenala da, estimazio bat dagoen momentuan, kreditu modifikatibo bat batzorretatik pasa. Eta, efectivamente, likidazio esaktoa ezagutzen da momentuan, tramitatzen dira eta diteman etzen dira. Akaso, eskatu zanean, 2008 bateko likidazioa eta gastuen likidazioa, jaetzen duten estimazioat ikusi, nola zijoan gastuen irulebeko gastuen bilakaera. Jo, nik uste, inorrek ezkenek ilazintzian zifra esaktoak, baina estimazioa baikorra izango zala, positiboa izango zala gehiak egin gutxinez, intuitu edo gutxinez antzeman genezaken. Nik esan nahi dudana da, gaur hemen honen ekartzeak, suposatzen duela udara parterako kreditu horiek erabilgarri egotea. Eta dena dakigu udaran ze pasatuko dan, eta irailean gatoz berriro eta gaurta bukatzen da. Beraz, inbertsio batzuk bultza bat behar badin badute, orain da momentua bultzadan jartzeko. Beste interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia bozkatzera. Aldekoak? Hau batez onartzen da, se aproba por unanimidad. 8. puntua, jarduera fisiko eta kirolak tasen aldaketa. 8. modificación tasas, actividad física y deporte. Bai, kaixo arratsaldeon, gai hau jarduera fisiko eta kiroletako batzorde apirilean pasatu zen, eta gero ekonomia eta ogasuna batzorde maiatzean pasatu zen. Alde batetik udako kanpainako tasak daude, eta beste aldetik 22-23 ikasturteko tasetan sartzea. Barkatu, 65 urtetik orakoentzako gimnasia, dantza eta besteak, eta GAP eta besteak. Decía que este tema pasó en abril por la Comisión de Actividad Física y Deportes y en mayo por la Comisión de Hacienda, y por un lado estarían las tasas de las actividades de la campaña de verano, y por otro lado pues unas incorporaciones a las tasas del curso 22-23, en el que estarían pues la gimnasia y baile para mayores de 65 años y GAP y otras. Interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia bozkatzera. Aldekoak?
Aho batez onartzen da, se aprueba por unanimidad. 9. puntua, ebazpenen berri ematea, zehazki, 675/2022 zenbakidunetik, 846/2022 zenbakidunera. 9. Dar cuenta de las resoluciones comprendidas entre la número 675/2022 y la número 846/2022. 10. puntua, galderak, eskaerak eta proposamenak. 10. Ruegos, preguntas y propuestas. Bueno, galde erregurik ez daude, bukatutzat emango genuke gaurko udalbatzarra, dakizuenez oraindik eta, Santa Krutzen ondorioak oraindiko bidearen inguruan jasaten ari gara, eta, tatza inzidentzia oraindik herrian altua da, 700 eta piko, 50 puntukoa, eta orduan, hemendik jarraitzen dugu eskatzen, arduraz eta zuhurtziaz jokatzea. Decíamos que, si no hay ruegos y preguntas, pues damos por finalizado el pleno de hoy. Y, bien recordar a la ciudadanía que todavía la tasa de incidencia en nuestro municipio sigue siendo alta. Estamos en más de 700 puntos de tasa de incidencia, por lo cual, seguimos pidiendo a la ciudadanía que siga actuando con responsabilidad y prudencia. Eta besterik gabe,